Bai, bueno, egunon, etorri zareten danoi. Estepan Plazaola naiz, Bergarako udaleko Euskara Zerbitzukua. Eta esan dako moduan, eskerrak etorri zareten danoi. Eta eskerrak eraberian Goien Nagusi elkarteari, gaurko hitzaldi, sortatxo hau edo gaurko saio hau antolatzen lankide izatearren. Gaur aztergai izango dugun gaixa, hor ikusten dozue, Izotzondoko eguzki, Euskararen historia soziala, Bergaran 1940-tik 1980 Bergarako udalak, oindala 2 urte ekin zotzan, herrixan Euskarak izan dauen historia soziala jasotzeko proiektu bati. Horretarako lantalde bat osatu hauen, hainbat kidez osatua eta eskerrak emon biharra daukat alde horretatik lantalde horretan partaide izan direnei. Anajen Arbaiza, Jaione Izazelaia, Juan Martin Elespuru, Gerardo Elortza, Eneko Oregi, Idoi Etxeberria, Aintzane Agirrebeina, Arantzazu Oregi eta Ekaitz Aranberri. Gure asmoa da Euskararen historia soziala bere osotasunean lantzia, baina egitasmoan lehenengo fasian gerra ostetik transiziora bitarteko epia, 1940-1980, aztertzea erabakita daukagu. Eta horretarako bestia beste, orduko euskara eta kultura mugimenduetan parte hartze zuzena izan dauen 26 lagun elkarrizketatu dia, badiar dugu elkartearekin lankidetzan. 26 lagun horietako mordoska bat hemen bertan izango zarete eta zuei bene-benetan eskerrak emon biharrean gaude. Gaurko hitzaldi izan, aipatu duten lantaldeko 3 kide izango ditugu, Idoia Etxeberria, Anajen Arbaiza eta Juan Martin Elespuru. Idoia Etxeberria oinatiarra da, naiz eta Bergaran badituen sustraixak, kazetarixa eta idazlia, 2009-tik badiar dugu Euskara Elkartean eitzen daulan, Euskal Herriko ahotsak eta 101 proiektuetan. Bera izan da, badiar duguren aldetik, proiektua bideratu dauena, eta aipatu ditugun 26 lagunei elkarrizketak egin dotzena. Eta baita, elkarrizketa horretan oinarrituta, denon eskura jarri dugun bideo ederra sortu dauena be. Batzuk bideoa ikusitza eukiko dozue, haren zatitxo bat gero erakutsiko dozku eta aurrera be ikusgai izango dozue. Anajen Arbaiza berriz, hau Bergara erra da, sustraitxak igual kanpoan izango ditu, baina horretan ez ga sartuko. Ingenieritza ikasketak egin zituen, eta bere ekarpenik handixena enpresa munduan Euskara bultzatzen egin jau. Zalantza iparik, bera izan da, ez Bergaran, ez mailan bakarrik, Euskal Herri mailan be, enpresa munduan Euskara bultzatzeko erreferente nagusietako bat. Horretaz gain, Euskararekin eta Euskal kulturarekin lotutako beste hainbat proiektu eta elkarteetako partaide eta bultzatzaile ere izan da, eta gure kasuan bereziki eskerrak emon biharrean gaude, egitasmo honen lehen ideia berea izan zalako. Juan Martin Elespuru idazlea eta itzultzailea da, eta Juan Martin da zalantza iparik hau be, azken hamarkadatan Euskara gaietan Bergaran izan dugun erreferente nagusia. Filosofia eta Euskal Filologiako ikasketak egin zituen, eta 1996-tik 1986-ra
irakasle izan zen Bergarako UNED-en Euskara Sailean. Urte hartan, Bergara aldeko lexikoa izenburuko doktorego tesia aurkeztu zuen, eta gaur, bai paperean eta bai interneten be, lan bikain badaukagu Bergara aldeko hiztegia. Idazle gisa hainbat generotako lanak argitaratu ditu, narrazioa, haur literatura, saiakera, itzulpena, eta herri hizkera jaso eta zabaltzeko hainbat lanetan bultzatzaile eta zuzendari be izan da. Bergarako euskera, Bergara aldeko berbak eta langintza zaharrak, eta bar. Hoxe, gaurko hizlariak honetxek, hirurei eskerri beroenak, hasteko, Idoiak proiektuaren lanketa nondik nora izan da azalduko dozku, ondoren Anajek aztergai daukagun garaiko bilakaera emango dozku, datuetan eta oinarrituta, eta azkenik Juan Martinek bere esperientzia eta bizipenak azalduko dozku. Amaitzeko, ondoren galderetarako eta zeuen esperientziak eta bizipenak jasotzeko tartetxo bat zabalduko dugu. Eta besterik ez, nego dozue, azteko ja txalobero bat, hirurei, eta idoiarekin lagako zaituet. Denporari dagokizonez, kalkulatzen dugu ordu eta laurden bat edo izango dela, hiruren saioa, seguru ordu eta laurden atsegina izango dela, eta esan dakoa, gero izango dozue tarte bat, zeuen galderak, zeuen bizipenak, edo nahi dana azaltzeko. Idoiarekin lagatzen zaituet. Entzuten da? Eskerrik asko, Estepan. Izotzondoko eguzki, erakusketian izena, eta baitxa gaurko hitzaldi xana be. Nik badiar dugu euskera elkartean itxendo lana, Estepanek esan dabe moduan, eta ahotsak.eus da gure proiektu nagusia. Itxen duguna da osko ondarea jaso eta zabaldu. Elkarrizketakin, batez be adinekuei, baina baitxa aurrengo belaunaldizei be euskalkixak eta historizia jasotzeko. Eta hemen Bergarako udalakin elkarlanian gabiz 2003-tik, ja aspalditxik. Eta 2019an, Euskararen historia soziala jasotzeko ideia eukize benean gure gana Joseben elkarrizketak itxeko eta lan horretan bidelagun bihurtu ginen. Orduan sortu zen lan mai bat, aitxatu dabena, komisinua, esaten dozagu. Eta orduan ginoan lehenengo prentzaurrekoa, eta horra agertzen da prentzaurrekoko irudisa. Eta justo 2019 bukaran izan, pandemia etorri zen, eta azkenean pixkat atzeratu izien elkarrizketak, baina 2021-22 bitxartean guztira inditzugu 26 elkarrizketa, laboratorium museuan gehienak, batzuk etxetan, baina gehienakan, eta gehia esan oso ondo hartu gaituzte, ateanak zabalik, eta naiz eta elkarrizketak maskariekin eta grabatzeko orduan kendu biharri izan, eta gero berez jantzi eta komerixetan ibili, gero ez da igartzen. Ez da maskarilla bat bera ez da ikusten grabazioetan. Eta, hemen elkarrizketatuen irudixak, hainbat alorretakoa die, batzuk hezkuntzakoak, beste batzuk antzerki mundukoak, alfabetatzea, dantza, kantagintza, umien aizialdisa, pixkat euskalgintzakin lotutako hainbat alorretakoak, eta izenak esango ditut, batzuk hemen zarete, eta gehienak danak ezagunak izango dizuendako, baina hemen eskerretik eskumara eta goitxi bera, Dominika Madina Baitia, Jose Luis Gorrotxategi, Izaskun Jimeno, Koldo Alberdi, Begoña Kapanaga, Gerardo Elortza, Jose Ramon Gantxegi, Blanca Narbaiza, Eneko Oregi, Arantxe Ibarzabal, Juan Martín Elespuru, Bego Iturbe, Arantzazu Narbaiza, Jose Luis Elkoro, Mikel Laspiur,
eta Arantxa Kortabarria, eta hemen ezien danak kabitzen, asko dielako, eta hurrengo horrixan, hurrengo zean, geixegu datoz, Bitor Gantxegi, Agustin Amazorrain, Rosa Narbaiza, Arantzazu Oregi, Javier Mendizabal Zurra, Miguel Ángel Elkoro Berezibar, Gotzon Bikuña, Iñaki Arriaran, Maite Barrena eta Josemari Elortza. Eindako elkarrizketa guztiekin inginuana, grabazioa gero minutuz minutu entzun, eta junginan bideo pasarteak sortzen, eta dana dare ahotsa.eus/bergaran, bergarako horrixan, ontsa erakutziko zuet, baina hortarako hau itxin bia da. Ustot, ala? A ber. Ez ikusten ez? Bueno, hau da bergako horrixa, eta, klar, 2003-tik elkarlanean, azkenien, 182 berga eta ardare elkarrizketatuta guztira ahotsa.eusen. Hemen sartu ezkero, daukazu aukeria alfabetikoki, danaen bakoitzera sartzeko eta bideo pasartiak ikusteko, baina proiektu hontakoak bakarrik ikusteko bideo pasartiak, hemen eskumako zerrenda honetan, dator Euskararen historia soziala, oin ez dut ikusten, hemen Euskararen historia soziala bergaran sartu ezkero, ja zabali daukat besteleko baten, ze bilen oso azkar, internet. Eta hemen dare elkarrizketatutako guztiak, 26, eta gero, bakoitzen klikin ezkero, adibidez, Gotzon Bikuñan ikusi dut hortik daula, fitxen sartu ezkero, hemen dana dauke biografia labur bat, eta gero bideo pasarteak ikusteko moduan, eta horko pasarte batera sartu ezkero, adibidez, Bergarako Urretxindorrak taldearen lehenengo kontzertua. Eta, oin bideoa ez da kargatzen, baina hemen ez da golako igual zea ona, baina, hola, edukazu eukeria, agertu da, zeak ikusteko ez, grautakoak egisa esan ordu asko graudie, eta erakusketarako bideoan, 21 minutu dare, laurpen bada, 60 eta 70 garren hamarkadakoa, horrek ez dauna izatea hor dana dagonik, ez da elkarrizketatu guztien pasartia pestare, bakarrik batzunak, eta badaukago asmoa bideo gehi hauitzeko eta lanketiakin jarraitzeko. Eta berez PowerPointa, ezin di hemen bixa batera zabalik eukita. Erakusketia be, zabali dago, badakizue, erakusketarako material bilketi inda, herritxarrape parte hartu dabe, badarean ikusgai liburuak, esku horrixak, diskuak, eta panela dare, Arantzazu Oregi izan da erakusketako arduraduna, Estepanek eta Najek pila lagundu dutze horretan, panelak informazioakin, argazkisekin, eta handago bideoa be, etengabe martxan, ikusteko moduan, gehienak igual ikusiko zinuten, asko zabaldu da, 700 aldiz baino gehiago ikusi da, eta erakusketia hongo da zabalik, abenduan 25 arte, azte barruan 6:08 txerditara. Gaur jutien ebozue, 6 zabalduko dabe, arostegin. Eta, aurrera begira baduku asmoa elkarrizketa gehiago itxeko, ordan ikusten bozue, baten bate, interesantia falta dala, han erakusketan bertan, azkenengo panelian daukazue postitien ipintzeko aukeria, bestela udaletxeko eiesan, eta, gero jarraitzuko dugula lan honekin, eta liburu bat be badauko argitaratzeko asmoa, baina, ondekoan badagola lana. Hemen argazkixean erakusketako aurkezpenian elkartu zienak, eta, eskerrak emutien nahi dutzuet, parte hartu dozuen danoi,
eta batez be udaletxeko komisio, hor sortu dan komisio eder horri, eta Esteban Plazaolari, bueno, agundoko lana injabelako, dana koordinatzen, nik elkarrizketakin aurretik, bai Anajek, bai Estepanek eta beste batzuk, aurretik injabe kontaktua, zuekin berbain, ze jaso, eta gero ni juten nintzen ja galderak ondo preparauta, eta bueno, bai, lujo bat, hola lana hilaike. Bueno, eskerrik asko, eta hori ikusiko dugu bideoan hasieria. Hasieria, bueno, ez da benandako ikusi, pixka gogoa pizteko eta erakusketara juteko, interneten beba dago ikusgai. Eta hau itxi, eta... Hirurogeiko hamarkada hasieran, Bergaran euskerian egoeria oso eskasa zen. Frankismoko urteak gogorrak izan ziren euskal kulturiandako. 40ko eta 50ko hamarkadak itxogarrexak. Ezin zen euskeraz ez behin. Ez argitalpenik plazaratu, ez emanaldirik gertatu, ez bilerarik antolatu. Euskeraz berbain edo kantatzerren izunak jartzera beha gauzien. Euskeria oso desprestigiuta zeuan. Euskal kulturia zapalduta. Bueno, klaro, etxean mantentzen ginoan euskeria eta hori, baina lagunen artean eta erderaz ginoan, klaro, gure lagunak ziren, kolegizuan eta zitzako lagunak. Bergaran, jente asko ezak izan euskeraz, klaro, zaharrak eta esain zaharrak. Baina, gaztiak inok etzaman itzen, bakarrik auzotakoak, auzotako jenteak, eta jakin be askok hausadundirik ez, gaztiak. Eta gu, kaxeros, zean euskaraz itzen zabenak. Ni akoratzen naiz gure amama oso gaizkitzen zabala erderaz, baina gustatzen jakon pilo bat erderaz berbaitxia. Pentsatzen zabalako, elegantia zala. Balio zeban erderia zan, eta euskari etxakoren boten balore handirik. Erderaz etxera oitxu ginean bastante normala zan, orduan, anai arreboan artean dabe, basarritxan be, behatzi hamar, 12 urtekin erderaz etxea, bai. Askotan gainera, hola, pixkat behiratuta, estos los caseros de Osintxo y esto, pixkat hola. Baina, erderaz eiteben, bizi guztien gurasuak eta danak euskaldunen semiak, Nere generazioko asko dago, zartxuak eta gaztetxuak, euskaraz ez dakizena. Bergaran, nahiz da gurasuak euskaldunak izan. Nik uste dut, batzuekin, berandu entera honitzen euskalduna ziela. Alaxe da. Hori izan hemen zegoan girua, Hirurogeiko hamarkadan, egoeria puskatxo lasaitzen hasi izan. Nahiz eta ditaduriak indarrian jarraitzu, zirrikituak hasi ziren zabaltzen. 1959 ikasturtean lehenengo ikastolia zabaldu zeben, bidakurtzetan. Aurreskolia zan. Dominika Marina Beitia eta Mari Carmen Ziardegi zentzien andereñuak, eta ikasletako bat Eneko Oregi. Izan be, haren aitxa, Josu Oregi, izan zan bultzatzaietako bat. Hori aldaketa handixi izan zen, oso handixia. Nik esango neuke, erabakiorra. Zeratik, Bergarako familia batzuk sortu, antolatu, lortu legalizatzia, eta euskeraz bakarrik ikaste jartia umiak. Ez dut bentsau, etxe bagoitzian ez dala egon dudaik. Euskeraz. Eta gero ze egin biadago, karreri egin biadago, ze ikasi biadago, eta batxilerra hori ingo dauta. Zalantzak, egongo ziren, etxe guztietan. Ez zan aukera erreza, ez zan aukera zaila zan. Eta nik uste terrixei begira, izan zala, baitabe, toke bat, atentzio toke bat, eta jendia esatia, hemen gare, euskaldunaga, euskerazko irakaskuntzan nahi dugu, eta gu presgare. Ana hasi ginen, eta gimari zen bat, dozena bat umetara zinen aliauk. Guk hor pare bat urte iten ginoen, 2 kurso ero. Irakurtzen ikasi,
aritmetika ikasi, dana euskeraz. Horretaz aparte egiten ginen zen, zerak, Gabon eskia, Santagedako kantak. Lehenengo jaunartzia preparatzeko dotrinia be euskera zemuten hasi zien, garaitzu horretan, Santa Maina parrokixan. Don Pedro Garitanok antolatzen zeban eta katekista moduan Miren Goñi eta Pilare Mujika ibili zien. Katekista gure amabe ibili zen, nire katekista ama izan zen. 1974 inguruan, euskera klasiak emuten behar zizien, gerraosteko lehenengoak. Bergarako eskola elementalian emute zituzten, bertako zuzendaritza Don Miguel Altuna euskaltzalea salako. Joxo Oregi eta Txomina Mazorrain izan ziren euskerako irakasleak, elementaleko maisuak bixak be. Ni klase horietara junintzan, eta elementalian hasi ziren emoten, eta Txomina Mazorrain eta Josu Oregi bai. Txominek emote soskun gramatika, gramatika, osea, aditza, deklinabideak, analizi sintaktikoa, morfologikoa, eta Josu. Onaino ikusiko dugu, oin bi itzaldi interesante darelako, eta ikustien nahi daunak interneten dauka aukeria, eta arostegin erakusketeketan hortxe dago bideoa ikusgai. Bueno, eskerrik asko, terresaten dano, eta oin Anaje Narbaizai barkatu emungo jatitza, eta berak kontoko dozku ze bilaka era eukizaban euskeriak, 1940 1980 erabitxertian. Eskerrik asko. Txoinak galdu inoteta. Bueno, kaixo, egunon. Aber denpora ze mozten dugun eta ez zaituzteguna aspertzen. Bueno, eskerrik asko, ona etortzeagatik, mila esker Estepanen jozun aurkezpenagatik, gehitxo ustot izen dela, baina, bueno, estimatzen da. Eta nola ez, idoiari, sekulako lan hain jau eta egiz esan bideo ikustiak, posa emon dau. Lehen gunean, bideoa amaitu nabanian ikusten esanan, ai, ze pena, amaitu da, geixo nahi naban. Oso sensazio onakin geratu nintzen. Eta benetan, uste oso lan ederra dela, baita transmisiorako. Hau da, gaztien gana ailegatzeko eta zabaltzeko. Eta beste ibarik, aipatu dugu komisioa, baina komisionoko daños kolaterales esaten dabe. Eta, bueno, komisionoko jaionari esker eta bere bikotia dan Aitor Usabiagak hemen parte hartu zuen guztiok eta lan hau hasi zaneko espirituarekin, hau da, enjakuak eginda dare eta euskera onaino alau da batzuk hor sekulako lana indozuelako eskertza moduan injako irudiari. Hemen ez da oso ondo ikusten, erakusketan oso ondo ikusiko dozue, baina benetan estimatzeko lana da eta nik uste dut erabat asmatu da bela, nolabaitean lan honek representatzen da benarekin eta irudi horrekin. Orduan, Aitorrendako inun gutxi agertu da, baina benetan eskerrak injaben irudiagatik, ez da? Orduan, hasiko naiz puxka bat gaurko hitzaldiari begira, honek ustutola diela, bai. Bueno, puxka bat proiektuaren nundik norakua, aipatu dau puxka bat Estepanek, eta da, guzti hau zertarako egiten da. Bueno, pitin bat egiten dugu, ikusteko zer gertatu jakun, zeintzu dien arrazoiak hori gertatzekoak, eta aurrera begira, erronka berrizei aurre egiteko, ez da? Orduan, puxka bat gaur egun, eta hori Estepani esker aipatu behar dut, esaten ze kezkatuta gaur egungo kezka nagusia da gaitasun erlatiboa, ez da? Osa, jente askok
daki euskera, baina ez gauza guztietarako erabiltzen da ben euskera. Orduan, euskera daukagu, bai, baina bakarrik gauza batzutarako, azarretu itega erderaz. Zenbait gauza egiten ditugu erderaz, inglesez gaur egun, ez? Orduan, bueno, horri erantzuteko be balio behar dozku guztionek, ez? Hau da, atzera begiratu, ikusi zer gertatu jakun, eta aurrera begirako proiektzioa egin. Orduan, zergaitik hasi ginen 1980 ba nik uste ja esan da dagoela, ez? Onjo jentia biziri geratzen da, zuen bizipenak oso garrantzitsua die, eta liburutan ez da ona zuek kontatu zeinkie. Horrek batuta egotiak, kristona beraztasuna emoten dotza herrisai. Orduan, hasiko naiz ja tartea aztertzen. Zer gertatu jaku 1940 eta 60aren artean? Hor ikusten dut jozue, Izar Urdin horrek. Izar Urdin horrek die basarri auzuak. Horrek nolabaitean hasieratik 1940tik eta akaberaraino euki ditue eren transformazioa, migrazio aldetik eta, baina oso gutxi. Horre mantendu indabe euskeria. Bai kalian, bai eren artean, hor mantenduen ja. Baina herrixan, kalia deitzen dutzauna basarritxarrok, hau da, hause, hemen etzan ezer geratu. Eta einzeikien apurra zeien, Pol 1942an hasi zen, eta gero dantzataldia labegaraietakoa eta kalekua aipatu dozkue, eta gero gaztealai dantzataldia. Ez zauan beste ez hor, 1940tik eta 1960ra zulo beltza. Zeren, partido politikoak, noski, frankismoak agindutakoa biztan, eta beste guztiak eskutuan. Orduan gutxi zien, alde batetik PNV-a geneukan, ANV, eta gero PCIA eta SOIA. Horrek zeren, ez zauan beste ezer. Zema jente ibiliko zan guzti horretan, etzien aliauko 40, hau da, dantzataldeetan eta labegeraietan, kalian, euskeraz bizi zienak etxetik kanpora, oso persona gutxi zien. Orduan alderdi horretatik, bai kontutan hartu bieda, lehen aitatu dutzueten basarri auzo horretan, 1930an, Estepanek etaratako datuari esker, 152 ziela basarri auzotan bizi zienak. Hau da, populazioa, 9.000 biztanle bazeuzkan, horren isixa erdixak, 4.000 bizi zien basarrixetan. Orduan, ez da gaur egun daukogun panoramia, zan baita diferentia. Baina, hemen digatoz, 40, 60, ez errez dago. Garai horretan lapurreta bat egon zen. Lapurreta bat, euskera eskutau inzan kaletik, toki guztietatik. Eskoletan ezin zan egin, udaletxean ezin zan egin, auzo eskoletan ezin zan egin, banketxeetan bez, fabriketan bez, mesak latinezien, ez erderaz, mesak latinezien, prentza, soldauska, epaitetxetan gaur egun bezin da egin, baina orduan be ezin zan egin. Hau da, gizartean desagertu inzan, lapurreta erabat osua izen zen. Eta horrek danak eroate gaitu euskerak ez zaukan baliorik. Hor oso ondo batuta dago bideoan, nolabaitean euskerak ez zaukan baliorik. Euskerarekin inora ezin zan joan, ezin zan etxetik irten, euskera bakarrik etxian gorde eta zauan. Orduan, hori oso garrantzitsua da ikusteko gero ja hortik aurrera zer gertatzen den. Orduan, panorama hori eukita, buskat, aitatuko dutzuet, jentia, gaur egun oso normala da, egunkaria, euskeraz irakurtzea, nahi da bena bentsat egunero irakurri leike. Orduan ez, zeuena zan prensa klandestinoa. Eta prensa klandestinoan bai dago evoluzio bat. Lehenengo oso aldizkari gutxi die, eta beti gora doia 75. Gero, obviamente hor, jauz egiten die, horrek nolabaitean bera egiten dabe. Baina aldizkari ero prensa klandestino honetan ikusten dena da, PNV daukan alderdi, eta beste Eusko Lurra, eta hor egindoten azterketa batean ikusten da, erak 10% eta 20% artean da biztela euskera erabiltzen aldizkari horretan. Aldizkari horrek ez die egunerokuak. Baina, klaro, jentiak nolabaitean euskera ez zaban ikusten, bakarrik ikusten zen aldizkari klandestinoak zeukenak, eta horrek oso persona gutxi zien. Orduan, egoera zan,
desagertzearena. Orduan, gutxi gora bera, hemen ikusten dozue, ze evoluzio daukan, etxoin, hemen punteroa uste daukatela. Aber, zela da bilen hau? Txoin, hemendik. Bai, hemendik ikusten dozue, nolabaitean hau da 75, orduan horraino hemen dago kristonetako igoeria, eta gero ja, jetxiten da. Eta hemen daukozue, porzentajea, ez eta porzentajea ikusten dozue, uneko hogeita marrera ez da iristen, uneko hogeita bost da geixen, baina normalian hemen. Eta hemen oso gauza kuriosua gertatzen da, 1970 inguruan, ontsa ikusiko dugu. Hor ikusten dozue bera iten da bela. Ordan, kontua da horrek zaitik iten da ben bera. Ordan, zaitik iten da ben bera, desagertuta dago, prensa normalean, La Voz de España eta El Diario eta olakoetan ikusten dana da, hastian behin, eta eratzen da bela horri bat, kasu honetan ikusten dozue, euskera un idioma de España. Eta hor, lezino bat emoten dabe, zela esaten dan hau, zela esaten dan bestia, ordan hor, lezino, hastian behin, dago lezino bat. Hori da agertzen dana prentsan. Eta bestela, Diario Baskoan adibidez, bertsolaritzaren inguruko albiste bat, hori hastian behin, eta pare bat horri. Ordan, nolabaitan, euskeraren presentzia idatzia oso pobrea da, ezta? Hau, aitatu dau, orduan pasau dengo dut, eta ona aliago nahi nagan. 1970 iristen ga, eta ordura arte, uneko 10 eta uneko 20 horrek ikusi ditugunak aurretik euskera zeiten diena prensa klandestinoan, nolabaitan, bera iten dabe. 70an ez dago pertsonarik euskeraz idazten dakisenik, oso pertsona gutxi dare. Eta erak aldizkarietakoak, hemen ikusten dituzue, bertan aldizkarian esaten dabe, necesitamos euskera, necesitamos colaboración en euskera. Ez dago jenteik. Ez dago jenteik euskeraz dakisenik, nolabaitan horrek, espazio horrek betetzeko. Eta hau oso garrantzitsua da, hau da, premina dago, baina ez dago nun ikasi. Hor aurrian dago Julen Madariagaren hau, 70an idatzita, eta esaten hau, era mi intención inicial escribir esta crítica en euskera. Lo he hecho en castellano por 2 razones, porque debido al etnocidio del imperialismo, un sector de nuestro pueblo no lo hubiera entendido, no lo hubiera comprendido, eta B, a fin de que los socialimperialistas también puedan leerlo, ezta? Orduan, oso grafikoa da, ez da hor gertatzen, jentia ez dago prestauta hori ulertzeko ere. Orduan, horre di, 1970, ez diar dugu berbetan 70an gertatzen dau. Eta, gatoz ja azkenengo atalera, buskat presentzia hori aztertzeko, eta da, diskak. Disken bilakaera hemen daukozue, 1950an praktikamente zer ez da euskal musikarekin lotuta, eta, hau, beti gora doia, eta, ikusten da, azkenengo zati honetan, hortxe emoten da bela gorakua, ez? Noiz emoten dau gorako hori? Bergaran, sortzen dien taldiak, sortzen dienean, dago esplosio bat Euskal Herri guztian. Hau ez da bergarakoa bakarrik, hau da ja orokorra. Baina hemen ikusten dozue, nolabaitean, hor emoten da bela, 75an azten die urretxindorrak, ameslariak, inundien movimento guzti horrek, baina ez da hori bergarako gauza bat bakarrik Euskal Herri guztian, berdina gertatzen da. Eta baita da oso dato potentia irratian entzuten da euskeraz. Hemen dago klasifikazio bat 1976koa artean beranduago, eta ziadekok egindako azterketan oinarrituta dago, eta hor ikusten dozue, dago kalifikazio baterak emondakua, ez dut aldatu, digno, bajo, folkloriko, bajo, medio, bueno eta alto. Orduan, kontutan hartuta badanak etzebela ordu berdinak emititzen, media baten ja, 16 ordu ipinit ja, egunean emititze zebenak, ondo, kalidade honeko, barkatu. Hori da, kalidade honian
hori da, kalidade honian ikusi zeikienak zan, entzun zeikiena zien 8%. Hau da, oso ordu gutxi entzun zeikien euskeraz. Hau da, etzeuan. Eta hori ja 76 da. Orduan, ordura arte, oso rekorrido gutxi daukena die. Bueno, orduan, ikusten dozue, desagertuta zeuan eta etzeuan posibilidadeik nolabaitean euskera ikusteko. Bakarrik etxian gordeta zeuan ordura arte. Baina, gatoz 1960tik eta 70 eta hemen ja salto hori emoten da. Lehen bideoan ikusi dugu moduan eta Idoiak esan dozku moduan, Josu Oregik eta Txomin Amazorreinek eta, hor nolabaitean bultzara bat emoten dotze, bai Ernairi, bai emoten dotze bultzaria lehengo ikastolari, eta lehengo ikastola horretan hemen daukazue, puskat, Santa Infantzia, aurreskola, baina kontutan hartu izue, aurreskola horretan, usteot, enekok esaten da bela, 12 bat lagun da biztela. Hau da, baita oso gutxi diela, oso persona gutxi die horretan sartuta darenak. Eta gero lehengo gau eskolak elementalian azten dienean be oso persona gutxi die, beste 12 bat. Baina Bergarak dauzka ja 15.000 biztanle, eta oso jente gutxi da euskeraz ikasten da bena. Beste kaldetik, niretako hau oso garrantzitsua da, hamarkada hau oso garrantzitsua da, nolabaitean eragile kulturala sortzen dielako Bergaran. Eta hori bai dala oso Bergarakoa. Beste toki batzutan beste eragile batzuk izango zien, baina Bergaran sortzen dienak die hemen Izar Zurisakin daukazuen, ez barkatu, Aber, neuna astu nahi zen. Bai, horisak die, hori da, promozion, ero Bergarako kulturek ekintza, gero alkartu nahi, hemen ja, 1970an, promozion 1967an, eta egon bie dau, beste juben, hori da, juben 1976, eta, igual, ahaztu inot, Irigoyen promozion, Irigoyen falta da, zera, orduan, horrek sortzen die Bergaran, eta horre die, puskat, espabilatzen den gaituenak kulturalki, horrek espazioak sortzen dituzte. Eta espazio horretan, die, gero sortuko dienak beste musikagileak eta beste hainbat gauza. Baina horrek oso garrantzitsua die herrixan. Herrixan konsientzia, hau da, hizkuntzaren konsientzia eta euskararen konsientzia nik uste horrek bultzatzen da bela eta horrek eite gaituala pitin bat diferente. Bakoitzak bere modura. Horrekin batera, horrek sortzen die, eta lehen esan dugu, lehengo ikastola Santa Infantzia sortzen dela, eta 75an baita sortzen da parrokiaren mendero sortzen da beste Koldo Elizalde ikastola. Orduan, garai honetan, azten da baita ere polpolak neskamutikoekin, euskera erabiltzen eta ja eskursioak egiten, hor beste movimento txiki badago, ernai sortzen da, eta ernaik sortzen da sekulako estanda, jentiak gozia daukalako euskera zentzuteko, hau da, ja hor piztuta dago eta goze hori benetan representa egiten da, ez bakarrik antzerkiarekin, baizik eta antzerkira joaten zaten horekin, ez? Hori oso garrantzitsua da, eta zer esanik ez, baita ere Urretxondorrak eta ameslariak bide berdinetik, ez? Hau da, erakitzen da ben lana, baina gero horietaratziak sortzen da bena. Beste aldetik 1960an badago bertso txapelketa bat, baita, jente desente joaten dana, eta horrek ere markatzen dau. Bueno, hemen aizialdian, bai aipatu bia da baita ere, katekeziak bere eragina daukala hor, Vatikano Konzilioaren ondoren, nolabaitean apertura badago, eta 1978tik aurrera, ordura arte auzotan bai, baina herrixan ez, eta herrixan azten dira katekeziak eta euskera zemoten. Hor badago aldaketa bat. Ondio mesak segurutik ordura arte latinezien, eta horbe mesak nolabaitean entzun alko zien euskeraz, horraziko zien aldatzen, eta horrek ekarriko dau aldia.
Eta gero, partido politikoen aldetik, lehengo berdina dare, ez da aldatzen. Momentuan hor, hamarkada horretan, behintzat berdina die. Markatu. Baina, txoine, zehoz pasau da? Hau jauzi da txoine, hau ipinin bida ondo. Belarri txikixa daukateta. Bale, entzuten da? Atzera jauzi dau. Hemen dator teknikoa. Nere belarritxek ez dauka konponbidik? Bale, ja, holaxe. Hau ez da bil. Bueno, barre puiskatekia ondo dau. Hau ez da... bale. Barkatu, baina. Bale, oso ondo. Eta hau zaitik ez da bil? Hau ez du jaurre. Bueno, bestela hemen dipasaukote. Oin bai, bale. Bale. Bueno, orduan, txoin, a ber, zelan oian denboraz. Bueno, ja, bale. Amaitze aldera. Baina, bueno, populazioan ikusten dozu, 1990an, 9.000 eta... ez, txoine, hemen. Bai, gure sasoia da 1940 eta 80, eta orduan da 9.000 eta 900etik eta 16.000-ara. Hori da daukagune askundea. Eta hor 1940etik eta 1980 ikusten da migrazioak zelako inpaktua daukan. Inpaktua da 125%, kasurik altuenean, eta gero ja bera dator. Baina hor geixen daukogun, inpakto geixen daukogun sasoia da horri 70-marrekoak hor kriston jente pilia dator kanpotik eta horrek eragina daukaguan. Orduan, hauxe da beste erretato bat oso importantia dana hizkuntzarekin lotzia. Hau, ostera da, gaitasun orokorraren isla da, orduan gaitasun orokorrian ikusten da zela iten da benbera, zela iten da benbera, hor, jente guztia da keixisa 1940an, eta gero gaitasun hori galtzen goiatz. Galtzen goiatz, eta 1980an oio galtzen goiatz, ezta? Berdina pasatzen da lehen hizkuntzarekin, gutxi gora bera berdina die, lehen hizkuntza euskera daukenak galtzen doiatz, hor lehenengo uneko 80 inguruan dabil, eta hemen ja, bueno, 20 punto baino gehiago galtzen die, ez? Eta gutxi gora bera hori baita lotu leike, migrazioak inez da dana migrazioana, baina horrekin lotu leike. Hau, pasau ingot, bueno, gutxi gora bera lehen esan dakoa da. Honekin, nun eta nola ikasi dugun euskeraz, nahi naban adieraztia, eta hori, 60raino inun bez. 60ek aurrera dauzkogu, nola baitean, daren bi ikastola, sortzen dien bi ikastolak, eta gau eskolak, eta gero, 1970etik eta 80ra, hortxe dago askundea handina. Zehaitik, hor, ikastola batzen die, sortzen da arantzadi, horrek sekulako iraultza dakar, herrixan, datorren migrazioak hartu bie dau erabaki bat, zein bere umiekin, erak ez dakixe euskeraz, orduan, hemen dare familia batzuk, nola batean, euskeraz postura oso nekeza hartzen dabenak, eta hori bultzatzen dabenak, baina gero kanpoti datorren jentiak, baita horretan konfiantza hartu, eta nola batean apustu hori iten dau, ez? Eta komisioan dabilen jaione izazeleiak esaten dau, zero positiboak usteo deitzen dotzala, eta die nola batean zelako erabakisa, zemat lagundu daben persona horrek euskeraz jakin ez da, eren seme alabak euskera ikastera bialdu da benian, ez da? Ordan, nola batean hori be,
gertau jaku, eta horri buelta emondotzagu. Oin daukogu beste ugolde bat. Orduan, bueno, hemendik gauza asko ikasi beharra dauzkagu, urrengo urratsak emoteko, ezta? Eta gero, 1975an, hor dago, frankismoa amaitu egiten da, eta hasten da aro berrixa. Aro berri horretan, ikasketa aldetik, zer esanik ez, eskolak alde batetik, dana doiazte euskal ereduetara geroz eta gehiago, eta UNED sortzen da. Orduan, horrek sekulako inpaktua dauka gaitasunean. Gero ikusiko dugu moduan, ez igual 80raino, bai hortik aurrera, zaitik horrazten dalako. Hor da olako ja inflexio punto hori. Horren adibide moduan hemen daukazue, gertatzen dena aurreskolekin eta lehen hezkuntzarekin, orduan berdia da lehen hezkuntza eta hazkundia dauka. Baina, Jesus Maria, torpe. Hementxe, hori da. Hemen daukazue, nola doian aurreskolaren gorakaria, eta lehen hezkuntzarena ez horren beste, oino ez da oazila, ez da osabalduta hori. Bueno, eta hoia da, azkena, ja da 1970 eta 1980 gertukuena, hemen garenok igual geixen ezautzen duguna, eta hemen oso garrantzitsua da, ja eskola guztiak, danak hasten diela euskera implementatzen. Ez lehenengo zatizan, ez da ikastolia be, ikastolia azten danean, kriston preminia dauka, ez dauka irakasleri, lotu lehen esan dutenarekin. Osea, prensan preminia dago, baina eskoletan preminia dago, ez dago jenteik euskera ez dakixenik. Orduan, askotan, Estepanek ez da, euskaraz, ikasi eta erakutsi, osea, izen zen metodo honena geuk ikasteko. Hau da, zekixenak irakasle bihurtu ziren, premina zeuan. Orduan, horri erantzuteko, hor zeuan preminari erantzuteko, UNEDek egindako ikastaroak magisteritza ikastoletan zebizten irakasleekin oso garrantzitsua izan zen, ez? Orduan, hemen dago nola batean lehenengo honetan, Arantzidi ikastola, Osintxuko auzo eskola, gero euskera zekixen umiendako kilikiliatara zan, eta nola batean alfabetatzeko metoduak eta izan ziren, gero hor jubenek antolatutako kultur saioak eta horredanak piztu inzeben herrisa, eta hori izen zan bai 71, 72 eta 73an. Ez, 12, 13 eta 14 uste dut, hori da. Bai, 12, 13 eta 14. Gero ja, hemen Frankoren eriotza, eta gero ondoren, lehenengo ikastolia 71an hasten da, baina gero ja, Mariaren Lagundia 75an eta eskola publikoa 76an ja hasten dira euskarazko klasiak emoten. Orduan, hor aldatu egiten da. Eta gau eskolak, baita ere esan bieda, gau eskolak hasten die, aro berrixan. Eta aro berrixan, nola baitean ja AEK aldetik eta horbe sekulako askundia dago. Orduan, hau da gertatu jakuna. Zer ikusten dozu hemen? Diferentia. Kriston movimentua da, hola, kriston partio politiko pila sortzen die. Horrek sekulako saltzia, suposatu zaban herrixan. Eta horrezaz aparte, antzerkisa, dantzaldia, honek danak, honek txiki honek danak, die, eiken zien ekitaldi kulturalak. Ordan ekitaldi kultural horrek, baita ere EKD antolatutakoak, EKD UNEDen zeuan Euskal Departamentua zen, eta arek antolatutako ekitaldiazko hortura arte, geixenak igual etziena, baina antzerkiak euskeraz, kanpoko antzerkiak euskeraz ekartzen hasi zen, eta hori biztaratzen hasi zen. Ordan guzti horrek, nolabaitean, gaur egungo erretratu ontara ekarri gintzuan, ez? Hau da, 1940, hemen, praktikamente ez errez dago, doia azte 1360tik 75 eta ja, 80an 153, nolabaitean ja, sensibilizauta dago euskerarekin. Ez parte hartzen dau nolabait, ez dau esan nahi euskera ikasten da benik, baina ez errezeotetik kanpuan, 153 ja, lortzen dugu biztaratzia. Hori salto oso handixada. Eta,
hau pasatu ingo dut, hemen daukazue esandako guztiarekin nun dagoen inflexio puntua, hemen ikusten duzue 5-14 urteko, eskatu, mentxe. 5-14 urtekoak bai kale erabilen, hau da 83an hartutakoa, hau da gure epealdiaren atzean. Eta hemen ja ikusten da, puiskat aurrera goiatzela. 5-14 urtekoen artean, erabilera kalian gehiago da, eta Euskaldunen kopurua beha handixagoa da. Hor dago inflexio puntua nolabaitean gora azteko. Orduan, lehenengo horri, gaitasunaren aldetik, behintzat, gaitasunaren aldetik, bai erantzutzen dotzagula, eta oin, pasau jakun guzti horrekin, nolabaitean identifikatu behar duguna da erronka berrixak, eta nola aurre egin erronka berri horrei. Orduan, hemen ipini dut Santanan dagoen kuadrilla bat, 11-12 urteko, ez, 9-10 urteko kuadrilla bat zan. Eta danak tabletarekin. Benetan inpaktau ininuan. Osea, gu joatega gure 11 urtera eta, klaro, hau ez dugu imaginau behiten. Ordan, hau da datorkiguna. Honi aurrein behar dotzagu, baina oso gauza gogorra pasau die eta aurrein dotzau. Ordan, nolabaitean honi aurre iteko guri pasau jakuna aztertzia eta bidia nolabaitean klabiak etaratzea oso garrantzitsua da, ezta? Eta ordan, hotxakek batutako testigantzak, nolabaitean artxibotan ez daukagun hori komplementa buiten dau, eta izango da bide oso egokisa klabe berrixak topatzeko. Aipatu dugu zeintzuk garen komisioan, ez dut zertuko hau erabat zertuta dago, eta amaituko dut honekin, ez? 1985an, epealdi hori akabauta gure Vitoriano Gandiagak hauxe zantzaban, ez? Hemen, Euskaldun izatea bezalako gudaririk ez dago. Hemen, euskeraz irakurri eta euskeraz idaztia bezalako iraultzarik ez dago. Hemen, euskera indartzea bezalako indar politikorik ez dago. Hemen, ez dago euskera adinako desafiorik. Imperio zurrupariaren aurka. Hemen, ez dago euskera adinako askatasunaren aldeko itxarobiderik. Hori, Vitoriano Gandiagak esan zaban epealdi hau pasauta gero. Nik gaur gaineratuko nuke, eta ez naiz konparatzen Vitorianokin, Euskera bizibirritzeko prozesua indartzeko alea jartzeak, beste hainbatek jarritako alearekin batera, euskera etxean gorde eta egotetik kalera eraman zutenek bezalaxe, harrotasun pertsonal eta kolektiboa dakarkigu. Euskera erabiltzeko mugarik edo trabarik dutenekin eta ez dutenekin egunero lana egiteak euskeraz bizi garela sinestaraziz, egun dugun desafio potoloena gainditzeko bide erakuslea dugu. Eta, reflexio horrekin geratzen naiz. Danon artean berriro etorriko jaku gogorrak, baina gaindituko ditugu. Eta oin, hau komplementatzeko Juan Martini emongo dotzatitza, epealdi honetako bizipenak berak inopaino beto kontatuko dozkoelako. Mila esker. Egun ondan, hoi. Nere bizitzan euskeriakin izan duten harremana kontatzeko esan dozte, lotza puxkate muten doz, baina aleginduko naiz. Seguru zuetako askok antzerakoak bizi izan dituzuela. Uberako artiz basarrexan jaio nintzen 1950an. Lau anai arreba ginen, ni bigarrena. Uberako eskolara joaten ginen,
Hasieran bi eskola zeren, neskena eta mutilena. Mutilen maixua Don Jose zan, uste dut Bitorixakoa zala. Eta etzekixen euskeraz. Kerten handioa zan. Baina ez dauka gogoan euskeraz egitea di zigorrik jartzen zuzkurik. Gogoan daukatena da zela kastigo zeban gure lagun bat. ¿Cómo se dice en vasco? Soy un burro. Da, astua haiz, erantzun zuzan mutikoak. Pues escribe en el encerado 100 veces. Baitxe eskribidue, astua haiz, egun aldiz. Akau zebanean, muy bien, siéntate. Eta dano posik. Urrengo urtean, maixua joan zan, eta danok neska eta mutil batera epini ginu zen. Maestria Maria Ugalde zan, Naparra euskalduna, azpirozkoa. Erderaz erakusten zozkun, baina jarrera ona zeukan euskarien dako. Gizonak eta seme alabekin beti euskaraz egiten zeban, Naparra euskeria. Seme alabape etzeben uberakoa sekula ikezi, naiz da hemen jaixuak izan. Aztian behin Don Balbino abadia etortzen zen dotrina erakustera, euskeraz. Irian behin konfesau, hori be euskeraz. Elizkizunak latin izaten ziren, baina sermoia, maiatzeko olorak, akordeko esate batzuek, maiatzeko olorak, eta abar beti euskeraz. Bergaran ez. Herri handizan marretan isadana erderaz etxen zan elizan. Basauan itxuria alako arau edo irizpidiren bat. Dakizuen moduan, Ubera eta Angiozar elgetakoak izan ziren 1927 arte. Eta hori asko igartzen zen Uberako berbetan. Artiz gure basarrixa Bergako mugan dago, Ixa San Juanen. Guk Salta Ixa esaten ginoen, besteanak Kortia. Guk Garua, besteak Iria. Guk Eguakitza, besteak Barigua. Guk Irina eta Iria, besteak Ulia eta Uruna. Eta aditzape bai, Dare eta Zeban guk, eta Uberan Daoz eta Eban. Eta hola. Konturatzen ginen horrekin. Batzuk laranjia eta lumerua esaten zeben. Eta guk barra itxen gontzen. Gero entera ginen, txillardegiri entzun da, ondo esan da zegoela laranjia eta lumerua. Etxa sekula gaztuko bertsolariak lehenengo aldiz entzun itxuan eguna. San Pauluak, Uberako jaixak izango zen. Meza ostean, Uberako plazan, eskoletxeko eskilada gainetik, Martin eta Jesus Egilior anaiak. Hau zabalek egon nintzala pentsatzen dut. Zete dau, zienik benek izan. Orduan radixua asko entzut izan, isa etxe guztietan zeuan, isa dana erderaz jakina. Radio Nacional de España, parte ofiziala, egunean bi aldiz entzun behazan, ordu bitxerdietan damarretan. Gurien Radio España de Barcelona entzut izan asko, da ondo, da Radio Andorra. Radio Segura be orduan hasi izan. Transmite Radio Segura, holako zeu azal, jo entzuten nago. Don Cesario Elgarresta Bergararra zuzendarixa. Ondartzako zemia, frankista morratua. Isadana erderaz hasieran, errosaixua eta beste gauza batzuk enduta. Gero Arrate. Han euskera getxuo. Gero Loiola hasi zen, aurra beste gauza bazan. Euskera asko eta euskal kantak, danetan errosaixua hori bai. Basarri bersolariak bazeukan programa bat La Voz de Gipuzkoan ero. Nere bordatxotik. Nere bordatxotik, azte zen, bere hau zenduakit. Herrikirolak, ohitura zarrak, bertso batzuk, kantau eta hola izate zen. Baina euskeria baserritxarren da ez jakinen kontua zen. Derderia zen jaune eta jabe leku guztietan. Gu geupe
9 urtekin erderaz etxen genuen gehien bat basarresan. Anai arrebon artean. Naiz eta itxajunak bronkia botatzen zozkun entzun ezkero. Neskak erderaz etxen zeben isadanak. Mutilak apur bat gehitxu euskeraz. Lehen hola zan nabarmen, oina alderbez da. 1960 10 urten nitsuan urtia, beten nitsuan urtia. Aste santu aliago zan eta uberan misinuak. Edadekoak badakizu ez ezien, ez da misinuak. Misinuak izate zen garizuman atzaldez elizan egiten zen zermoiak. Zermolari profesionalen bat ekartzen zen, urte hartan Aita Martxel, pasionistia, benetako pasionistia, ahertxek itxe zeban pasinuak inberba, pekatu mortalak eta pentsamentukoak eta bestelakoak. Kondenau ezkero infarnuko zuten erreko ginala eternidade guztian. Ordubeteko zermoiak orrua batean. Nik ez dakizela urten dugun erdi normalak. Etxera joan eta nik misionero izan nire bala. Aitxari ezoten bat begarraziek egin. Baina ni orduan ointxe bezinterkoan nintzen. Nik afrikanuak eta txinoak bataietzera joan behar neban, zerura joan daitxien. Ni pasionista. Baina uberako abadia, Don Balbino entereuzan, eta baserrira etorri eta konbentzidu ginu zen hobezala abade itxea. Oporretan etxera etortzen zela urtean 3 aldiz. Eta gainera misulari be izan zeikila. Ekuadorrera edo Ruandara joaten ziela. Bale, baina misulari joateko kondizioak. Hola joan nintzen Saturnarenea 10 urtekin. Urte batzu lehenago emakumeen kartzela izandako lekura. Gela berian eta behar bada, oe berian egingo ginuan lo. Inok etxoskun ezer esan. Ez dira urte asko jakin dugula. Sinistia pelanak emoten ditxo. Hango prefektuak irakasle eta zaintzale egiten zebenak euskaldunak zian erdixea paino gehiago. Baina isadana erderaz eitzen zen. Aztian behin euskarazko klase bat ekuitzen ginuan. 3 talde egin zien. Zekixenak, erdizka zekixenak eta bapet zekixenak. 3 antzerakoak izango ziren taldeak. Enaiz akordatzen zer ikasten ginuan. Idazten apur bat, euskal kanta batzuk eta hola. Juan Mari Lekuena poeta ondisa eta Don Anton Garro euskaltzale zutzua irakasle izan ginu zen. Geure artean erderaz egiten ginuan, baina ez danak. 5 getariar zeren gure kursuan eta beste 4 edo 5 ataundar, laskautar, eta arek euskaraz egiten zeben. Gure baiarakoen artean, mondrauetarrak ez egiten euskaraz. Apelliduak Agirre Urreta, Arzamendi, Bedia, Berezibar, Bidaburu, Etxebeste, familia euskaldunekoak, baina ez zekixen. Hori bastante normala zen. Gurasoak euren artean euskaraz, eta umiei bai askotan, eta seme alabak gurasoei erderaz. Gure familian be pasau da hori. Badauzkaguz lehenguzinak, Bergaran eta Ibarren euskaraz ikasi etzebenak. Gurasoak euskaldun nutzak izen arren. Propuskatar, eran bihot. Ni sasoi hartan etxera, uberara, bai, baina Bergarara gutxi etortzen izan. Udan gehiago, matematika suspenditzen nituen eta partikularrera bizikletan Maria Vitoriana. Kaletarrako oso gutxik egiten zeben euskaraz. Edako jentia pai.
Gazte gixenak berbaipez, kalia mentzat. Osoetatik jatxitakoak eitzen ginoan puxkat. Kaxeros esaten zuzkuen. Oingo begiz egin begiratuta, euskeria azkenetan zeuala esan leike. Seminaristok etxera etortzen ginen aste santuan. 1975 zan. Guruzbideak, sermoiak, prosozinuak, iluna eta gogorra izaten zen aste hori. Baina Paskua domeki ailegatzen zen, eta garizumako estuasun guztiak libratzen zien. Benetako katarsisa. Mesa nauziko sermoian abadiak, Don Javier Segamarrak, egun horra aberri egun azala esan zeban. Euskadiko jai nazionala. Nik eneban ezar entendido. Da beste askopez. Lezatik kanpora urten ginoanean, hor ikusten dugu jente mordua elgetati behera etortzen. Bizkaitxarrak itxuria. Kaiku berdia eta txapela zeroien askok. Ze arraixo pasatzen da, emet? Bat-emateak esan zeban, aberri eguna ospatzen zala Bergaran. Guarda zibilez beteta zegoela herrixa, da inguruko mendixape bai. Egun hartan entzun dituan lehenengo aldiz, Euskadi berbia, eta baitxa ikurrina eta aberri eguna be. 14 urten euskan. Xok handixa izan zen. Etxian bazkal orduan, haitxa azarre. Abadiak ez diela politikan sartu bihar, ez dakizer, daba gizer. Gizon zabala zen, baina karlistia. Gerran reketiak ibiltzakoa. Egun aura mugarriz izan zen ere bizitzan. Donostiako seminarioan gu latinoa ginen orduan. Gizurra badirudipe, teologuei, gu baino 7-8 urte zarrauei, euren artean latinez berbaitzen entzuten gontzen. Askok txaporreatzen zeuden latina. Nik uste latina euskera beste entzuten zela 70ko hamarkadan abadegai zaharrenen artean. Baina arabea jago zen euskal girua. Don Anton Garrok euskal liburutegi hona zeukan, eta Garoa, Kresala eta olakoak lagatzen zotzen bere kutunei. Akordatzen naiz, Txillardegiren Elsa Eselen agertu zela Euskalon hondik eta zela ebilizan eskuz esku. Ez ginoan dana entenditzen, baina berdin jakon. Kursoko euskal zaliena klaseko apunte batzuk euskeratzen hasi zien, biologia eta abar. Ni enintzan sasoi hartan ez ikasizena eta ez beruena. Gogoan daukat nire lehengo Durangoko azoka, 1978 edo. Elizpian, dozena bat maidanera, eta baten Ibon Sarasola, Arantxa Urrita Bizkaia, Zeizar Vitoria, gazte-gaztiak lur argitaletxe sortu barrixakin. Nikola esateko urte eta erdi bakarrik egin neban Bergaran. 1970-71. Seminariotik urten barri lanian hasi nintzen. Txomin Amazorrein erretiratua zeuan ordurako, gaixorik. 73an hilgo zan. 77an batian, 71an, akordatzen naiz, Josu Oregi, Antonio Urtelai, Abrain, Juaristi handixa epinio, ez dakit izena zela zeukan, batzuk aita bilazante ditzen gontzan, kariñoz, Eta besteren bat bildu ginela, akordatzen naiz, euskara bultzatzeko talde bat osatu nahirik. Baina nik eneban ondo ezagutu aurreko belaunaldi euskaltzalia. Maria Oianguren, Txantxoteo, Txantxotenekua, Justian Menabar, Txomin, Josu, Ernai taldearen antzerkizape isadana galdu nitsuan. Sasoi hartan Donostiako seminarioan nengoen eta. Sasoi hartan anaiteasunan argitaratu zen ere bizitzako lehengo artikulua. Bizkaieradunen konplejua zeukan titulua. Eta zeruko argiako korresponsal bihurtu nintzen. Txomin zan aurrekoa, baina gaixotu eta lagain zotzan. Artiz izenaz firmatzen eban. Zeruko argia zaharretan begirago naiz, da 1971ko martxotik abostura arte, 7 kronika idatzen itxuan.
Gero Erromara joan nintzen estudioak osatzera eta konbalidatzera. Han urtebete egin da gero, Zarauzko ikastolan hasi nintzen. Oso herri euskalduna zen, Zarautz. 7.000 biztanle. Bergarak, sasoi hortan 16 da 17. Oin Zarautzek 23.000 dauzka. Zazpitik 23 paseu da. Da Bergara jetxein da. 6 leku diferentetan zeren gelak. Neri lehengo urtean, garaja bat entuko jatan. Ez zegoen materialek danaz mabia zan. Irakasleen euskera maila oso bajua zan. Akordatzen naiz klasiak emoten notzela andere inoai, ordan isadanak emakumeak izatezean, andere inoai iluntzetan. Itxuan herrixan tuertuan hauzi, da esaeria. Bergan behin momenean ikastoretxo bat, 1973ko gabonetan, juventu desgainean, 30 lagun izango ziren. Ez dut uste, sasoi hartan beste gau eskolarik egon zanik Bergaran. Hemengo gauzak entenditzeko kanporabe begiratu biada. Mundua irauli egin zen 5-6 urtean, 1977-73 urtean artean gutxi gora bera. Hippie movimentua, antizorgailuak, 78ko maiatza Frantzian, Che Guevara eta gerrilak Hego Ameriketan, Vietnamgo gerraren kontrako manifestazioak, Euskal Herria frankismo gordinean bizizan, baina gauzak asko mobidu zian. Eta beste movimentu politiko batzuk indartu zoia zen, 5-6 urtean seminaixuak eta konbentuak isa ustu egin ziren, eta orduan zerenak abadegai diozesanuak, Frantziskotarrak, Dominikuak, Pasionistak, Agustinuak, Karmelitak, Jesuitak, eta abar, milaka lagun. Da hortaiko batzuk euskara aldetik jantzita zeren. Seminaixuak izan ziren gure unibertsitate bakarrak sasoi hartan. Honek sekulako eragina eukizeban euskararen berpizkundian. Euskal Herria irakiten hasi zen 78-70 aurrera, bai politikan eta bai kulturan. Arantzazuko biltzarra, Burgosko prozesua, alderdi politikoak, sortzen ziren perretxikoa bezala, ikastola barrixak, kantu eta bertso jaialdixak, alfabetatze kanpainak, argitaletxeak. Eskola nazionaletan be, klasiak, ordubete hastean, zapatu goizetan, hor ikusi ditute Justina Rebia eta Arantxa Kortabarria eta beste batzuk, beren goinik eta Josu koordinatuta ibili ziren. Euskal Herrian ez zegoen unibertsitate publikori sasoi hortan, eta Madrilen, Barcelonan, Salamankan, Zaragozan ikaste zeben hemengo gaztiak, eta erbestian euskaldundu eta euskal zaletu ziren asko eta asko. Honek guztiak estanda ingo zeban Bergaran 1976tik aurrera, lehen anajek eta kontatu hau. Franco hilda gero. Politikan, alkatien movimentua, ikurrinaren legeztatzia, Telesforo Monzon da Jose Luis Elkoro, Altzazuko Maixa eta Herri Batasuna, lehen botazio demokratikoak, EAJ garaia, lehenengo udal hauteskundeetan. Euskaran berriz, gau eskolia berrantolatu zen, 100 ikasleren eskari aurre egiteko, UNED sortu zen, eta Euskara Departamentua 1977an. Bergara, Euskararen Salamanka txiki bihurtu zen. 100 lagun etortzen zen, Euskal Herri osotik zapatu goizetan, Euskaltzaindiaren D eta B tituluak eteratzera eta beste ikastaro batzuetara. Da azte barruan be emoten ziren klasiak. Zapatu goizetako girua ikusgarria zen. Uneden etzan jentiak abitzen eta mojetan, elementalian eta ikastolan emoten ziren klasiak. Behin akordatzen naiz, Bergarako jaixa ziren, azitxa zeren, zapatua zen. Eta zapatu goizean, ikasli atzetik jarraika, Moskor bat klasera sartu zen, eta pupitrian jarri. Irakaslia esplikazioak emoten, adik zintan bagora eta adik zintan bera. Moskorra
elementu esan errexan, jaikitzen da eta esaten jao. Hori ez dogola, hori ez dogola. Gero jarri eta loseko geratu izan bai gainean. 1978an, Semenaixuan, uneden egin zen Euskaltzaindiaren biltzarra. 10 urte lehenago Arantzasun egindakoan jarraipena. Bi biltzar honetan finkatu ziren euskara batuaren oinarrixak. Esan laike, Arantzazu Oñati eta Bergara izan diela euskara batuaren epizentruak. 1979an sortu zen Euskal Herrian euskaraz. 1980. Basauan sentimen bat urteak pasau eta euskariak ezebala aurrera etxen. Estankotua zegoala. Artian sortu bari zeuan EITB eta zurrumuroak zebitzen erderazko jabe jarri nahi zebela. Euskal Unibertsitateari be kosta etxek jakon arrankatzia. Bergaran talde politxa batu ginen Euskal Herrian euskara zen. Hemen sortu zen ikur famatua be, espiral moduko hori, Xabier Zubizarreta Txironek zirriborrauta. Eta beste ekintza batzuen artean paneloa jartzen genuen Semenaixoko horman. Eta bertan ipintzen genuen zein dendak eta talde politikok egintzen zituen iragarriak euskeraz, eta zeinek ez. Salaketa garbizia izaten zen, lotzagabe samarra, baina efektibua. 1980ko urtea da proiektu eta hitzaldi honen muga. Arrezkero euri asko egin dau eta gauza asko pasau da. Zea osapore lagadotzu azken 40 urte honek aldetu ezkero gazi osoa erantzungo neuke. Baina honetaz egingo dugu berba gero nahi baduzue berriketa aldixen. Eskerrik asko da noi. Bai. Bueno, eskerrik asko Idoia, Naje, Juan Martín, eta, uste dut, zer goxo-goxua eskaini dozkuela, baina hori osatu nahiko geunke, orduan galderari badaukazue, zeuen bizipeni badaukazue, norbaitek zerbait esan nahi badau, galderaren bat, zein jasotzen dago eskua. Bai. Bueno, oso ondo, baina nik poskat importantzia emango nuke juventudesek eukidaben lana urte horretan. Adibidez, oin ja gabonetan gaela, lehenengo olentzerua juventudesek eta reseban, 1979an, Martin Lirenazorok egin zuzkun burua, eskaioliakin, eta gero maiatzen zute, beti juste amena bar da Maria horre betik horren harrimora jute ginen erropa asuntua eta berak izatezien aurkularixak, eta alasi urten ginen, argazkitza bauku neguzue epintzeko. Eta gero, juventudesek egin zeban lana, gabonetan bizar zuritxa, erreko zera, eta gero ja festival mailetan eta entzesien festivalak. Por ejemplo, Pantxoa eta Pello lehenengo aldiz Euskal Herrixan Bergan etorri ziren juventudesek ekarretxa. Eta oso bizimodua beratza eukizean juventudesek jentiak lan asko entzesan, eta oso urte aberatzak izan ziren guretako. Gero ja gauzak aldatu ziren, baina guretoko jakun Franko hil arte oso movimentu ederra onzan juventudesen,
Eta, bueno, eta gero aparte bolbolakin be oso hoxe. Bai, eskerrik asko, gixe esan daukagu asmoa elkarrizketekin jarraitzeko eta zuia fitxauta sare, erakusketa egunean hartulatu izena eta telefonua eta Juventuduseko kontuak ez die geratuko jasotzeke. Bai, eta hola, beste zea batzuk ikusten badituzue, falta dienak edo, esan eta oso gustora ingo ditugu elkarrizketak. Nik detaliotxo bat, gu Zubitxakoaga eta Zubitxakoa esekulaz da izen kalekuak. Zubitxa, Muertza eta Zapatarikoa hausua ginen. Basarri hauso moduan. Hausua ginen. Eta benetan, gauza bat garbi daukat, Zubitxako mutilak dan euskera zentxe zeben, da gu kostera dan erderaz. Hor dago arrazoia be, Osirondo, elkartia, erak montau zeben. Da euskeraz, dana entxe zeben euskeraz. Da kontatzen dabe, Franco hilzan egunean, zelebratzen zeren txampanakin, goiko pisuan, atia jo zeben, da baton bat behian zeuan zabaldu zeban, goikoak ez ziren entera behin, deskileetan gora, konturatu ziren, trikornioa igurtzen. Trikornioa biztan. Eta nahi dutezan, bueno, hori anedota moruan, baina... Ondo, ba. Zubitxakoa be, euskara zentxe zeben, mutil, danak. Ondo. Ba, estimauta da. Kalia orduan ez, kalia etzan aliatzen, Zubitxa haino aliatzen orduan. Bai, kalea, basarritxarre moguan, kalea. Bai, Justina? Txoin. Ointxe, gorrotxakin funtor naizenien akordagoa, estampape antolatzen ziela. Estampak uste du ditze, jakubila karrozaiei. Bai, karrozetan. Ez dakize garaitakoa, baina bixo joan ginen. Gaur akordagoa. Eta estampetan egin zinuen taldia zela egiten zinuen? Bera esan nire gizonatan handeria. Eta gaunden baserriko sukalde batian, eta estenia zan guraso zarrak eta gu hartaliak aletzen eta ez dakitu men bazaintzen. Eta esan urte bakarrekin hori, uste nik, eta ez karroza bakarra be, nik uste pare bakarroza inor ez da goratzen? 70an, ez dakit. Eta gero beste bape bai, bueno, nik uste jendeak bide dituela mordo bat, garai hartakoako. Ni akordatzen naiz, esan dozuena elementaleko klase horretan, nola Josu Oregik ematen zigun, marrekote bati, lide Oregi da nire referentea. Han kuadrillan da bere gizona Martin. Eta joaten ginela gabeko klasetara, eta gero, Belaxegu ja titulu hartu ginuan klaseak emateko. Hile betia, o bile betia, o aste betia, ez dakiz emazen. Preminia, ez? Eta hasi ginen klaseak ematen ni elementalian. Zapatu goizetan, eta zeuan... Zezazoitan, ze urtetan? Ba hori da ez dakitena. Baina galdetu behar dio Mike hori. Mikeok esaten doztalako beti. Ai, Justina, honere lehengo handerinua. Eta baita be, nola, Gutierrez, handerinua, nola da? Mari Carmen, bere gizonape bai. Orduan, egon biharriak kuadrilla hundiba jakin behar dutena ze urtea da. Nik ez dakit. 78. Ez dakit. Igual getxo, bai, 71 aldera, bai. Ez dakit. Baina, Mikeok inoen behar naiz. Ondo da. 71an. Bai, 71 aldera, bai. Hori be, hobeto jasotzeko dago, eta zube fitxauta zare elkarrizketa baterako. Kuadrilla hundixa izan behar da, nik zapatu ez dutena da ulertzen kilikilikin lan egiten genduen, Kilikili izan liburuzka, eta zapatu goizian klasia bete india zegoen, mutikos, dana mutikoak. Eta zapatu goizetan itezan hori? Zapatu goizetan. Eta izango ziren, niretako, klase. 71tik jasota dago kilikilirena.
Alorren bat ikutu ez dana, ero herrixan pasauin jakuna, hori juventudezek bai daukagula pendiente egiteko, beste alor bat igual interesantia izan dana, ero zue bizi izan dozuena, eta jasotzeke da ona akordatzezate? Zuek gu beste dakizue, zuek hemendik pasauta zaete eta gaina elementu aktiboak izen zate horretan. Orduan, akordatzezate gune bat guri hanka indozkuna eta ez duguna ikutu? Bueno, fabriketakoa etzauan eta hor ez dakit norbaitek 1970 aldera ero norbaitek euskerazko klaseak ero zeuskanik pagauta enpresatik ero norbait akordatzen da garai horrekin? Ni neu ez dakitena da ze urtetan zan, baina nik enpresan euskarazko klaseak emonituan da gehien bazien etorkinei, oinatin lan egiten ebanik. Oinatin egiten zinuan lana. Eta etorkinei... Bueno, kanpo, etzian euskalduna bezik, eta, bueno, nik ez dakitena da ze mailatan zen. Eta ze enpresa zen? Ulma. Ulman. Bai. Urti az nuke jakingo esaten, 80ko hamarkadan igual. Ja, hori 80koa. Materiala etzan liburua, izaten zean norberakindako fitxa batzuk. Bai, 80tik aurrera izango zen hori, ez da? Ez nahiz akordatzen. Bueno, ez dakite itxulekion horri baina, nik Imanol Tirador izeneko bati, bere etxean emanion klase partikularrak, nire atrabensiak ez dauka limite gitzuria, baina Josu Oregik eskatuta, emango nion, eta poligonoko, ez dakit lehenengo bigarren pixu batean, eta izena zeukan Imanol Tirador, ez dakit zein dame. Baina, eta ez da ere denboria, zemate honintzen. Tirador macho. Andrea macho. Besteren bat, Nikola galderatxo bat, Euskararen historia serian, bizipen zuek kontatu dituzue batzuk, baina zer bat asko zera egiten dana, eta ez Euskararekin, hizkuntza gutxituekin gertatzen dan, zer bat bai izaten da gutxiespen konplejua, kasu batzutan inkluso autogorrotua, Euskaraz erabiltzeko konplejua eta jakitea berabe, Euskaraz jakitea, hizkuntza gutxitua bera, jakitea be, kasik isago errotatzia, edo naixau izatea hastia. Horrelakorik bizi izan dozue, bueno, zuei edo zuei, galdera hori, zeuen baitan edo zeuen gertuan edo. Ez, neurien ez, baina ni hori ikusi dut, oin Bergaratik joan naizenean beste Naparroako herri batera bizizatera, ikusi inot bertako euskaldunak, nahi ez euskaldun moduan agertzeik. Nola batean, erabat gutxi etxita, erabat. Eta hori ikusi izan dut, neuk ez dut bizi izan hori, gu bizi izan duguna da balioik eza. Euskararen balioik eza, zetako ikasi bihu, gero ez da balioik ez hori. Baina ez dut ezautu bestia, ni hori ikusi dut oin. Baina bai esan izan dugula, Euskaraz jakitxeak alako kategorixia bat emango baleo modan. Osea, ez jakitxeak kategorixia, pentsaizu noaino aile leiken, eta hori barneratuta eukitzea bastante zabalduta egon da, bai Naparroan eta bai hemen. Bai, hemen leheno, bai. Hori gure gurasoak, gure amak eta erderaz jakinez eta erderaz ikastera joaten zen Bitorixera. 13 urtekin Bitorixera joan zen ikastera. Eta erderia grandia zen,
erderaz ikia, zan beste kategorixa bat emotia. Oin, horrekin gorrotau euskera ez, baina, ezetarako balioetza bala, bai. Eta nola baitean, nahi agertzia lehen Begoña Iturbek zu jasotako zatixan ondo azaltzen dabe moduan, arro erdera zeitetik. Berak bazek izen erderaz, naiz da erdera oso pobria izan, ez da? Baina euskeraz, sekulako samurtasuna zeuzken personak, neixo zebela erdera zeitia, erdera horre prestigio emote sotzalako, hori bai ezautu dugula, etxean. Usteot, zuetariko askok berdin pasauko zinuela. Besterik, norbaitek zerbait komentau nahi badau? Akordatzen baldin badau inor, personan bat, erakunden bat, dato interesantiak aportau leizkiela gai honen inguruan, onjo erakusketia zabali dao, bideo osoa hemen gaina zati bat ikusi osoa ikusteko aukeria dukosue, eta erakusketia ikusteko aukeria, eta han azken aldera dago paneltxo bat, eta panel horretan idatzi zue. Burura etortze jatzuena, nola batean gero kontaktatuko dugulako zuekin. Baina behintzat, ez deigula ez zer kankain, ahalik eta toki gehixenetara aliatzeko. Bai. Egoera desberdinak ere bizi izan du ditugu, ezta? Adibidez, oain elespuruk esan dunean, eurak nola erderaz hitz egite zuten, ezta? Hor gurasuak nazionalista zian, ala karlistak zian, eta gerra nola jokatutakoak izan dakoak, horren ondorioa jasan izan dugu. Guk, ni ez naiz hemen jaioa, baina gure etxean, behin ez den erderaz, zortzian nahi arrebatik, guri zebosoakin, gu oso familia hundiko inguru eukidegu, eta behin ere ez dugu erderaz egin. Guk familien, eta gizangea, gure familia eta batez bera aitan aldetik izan zialako nazionalistak oso egurtuak izan dakoa gea, baina guk euskera toki guztetan erabili dugu, guri okurri ure inoi etzaigu egin, gere artian erderaz hitz egitea. Hori ere beste realidade bada. Bai. Etxean bai, kanpora begira gu, ni Juan Martin bezalaxe bizitzen hau, 10-11 urtekin, anaiarreben artean inkluso erderaz, eta gero, bueltan mongontzan, baina sasoi horretan eskolan eta eskola giroan ez ginoan, ez dut Rosak esaten dabela, berak etzek eixela bere ondoan jarritakoak Euskaldun nazionala ez, niri berdina pasaukatan. Nik gerora entera honitzen, nirekin klasian zerenak Euskaldun naziela. Orduan, arrasto ipez, etzauan, euskaraik etzauan, orduan lagun artean eta eskolako giroan jakineza eta erdera zeitxe ginoan. Eta gero, hori azkenian etxera eroaten dozu, gero aldatu iten dozu, baina etxera 10-11 urtekin anai arreben artean erdera zeitxe ginoan. Aurratzea behitzen dozu eta zer baina zela, baina, Bale, besteik ezian, txalo bero bat, 3 partaidei. Jarek asko. Bai, esan daubien moduan, alde batetik erakusketa daukagu, bideoa daukagu, asmoa da 2003an liburutxo bat ataratzekoa, gai honekin, orduan hor, esan dako moduan, aukera gongo da gauza berrixape sartzeko, eta orduan alde horretatik, ekarpen guztiak ondo hartuak izango dira. Eta, besterik ez, eskerrak baita berriz goien nagusiri, zer honetan lankide izatearren, eta besterik ez, urrengo batera arte, seguru, beste aukeraren bat daukagun, ze gai honek jarraituko da. Eskerrik asko.